Altzan 11garrenez ospatu dute bertsoastea eta erregea eta bufoia izan dituzte banketean eta Josebak bejo hondikela Joseba bideo mundiala bidali digu. Bideo hau iretzat. Gabon altzata, kaso altzatarrak, giro alertu da dan bat, burla egitera ezkera etorri, jandegun bezela janda, hau zoriona, hau orea, barru-barrutik esan da, mundu ontatik joango bainaiz, altzako errege izan da. Presidente ise Juan, eta hoin kasi bala karzal, me gau, letxe. Presidente bazina zer egingo zendun. Presidente ese nienok espainola ni lehen bakari. Eixo, me gusta, mira, ese tambien, ese es bigarrendakari, ¿eh? Lendakari, bigarrendakari, irugarrendakari, laugarrendakari, pues así entra todo el pueblo. Que somos 25 millones, 45 millones de caris. De caris, de cariño, ¿eh? Venga, dale, puntue, hizo la otra. Chapelan jaskera, militar arena. Militar, anarquista, me cago en Dios, anarquista revolucionario soy, de toda la vida, ¿eh? Terrorismo, terrorismo poético, ¿eh? Ve ahí, explica tu ser de anarquía. Bichik, anarquisio, ¿y hondo hago? Bai, ni be bai, horiok anarkizio. Han sentio. Pero! Pero! Gera! Kutile, entxe, eie. Gero ya, zer loken demokrasi si? Pues mira, nosotros tres votamos que tú luego tienes que hacer todo el fregau. Eta elkarteak erabaki du kantu bat egin partzaio bat altzari eta bere independentzia lortzen duenerako urkitzeko ereserkia bere kantua. Eta horren gara jota, manesekanak. Bogabo! Bikai! Horto da manes, Shachmanki! Altzako berri ere jakin bat duzu abiskar. Bo. Eta horno, ikazu besan dizu, altzarak anjoti jende asko torri dara. Torri dala estremedan, Maduratik, torri dala Galiziatik, Aragoitik, Euskal Herriko beste lekuetatik ere. Erdaldun asko torri dara, egin bat duzu kantu bat, denetzako egokia dara. Bakit zai dala, irazu elkarte egokia dara, zerak esan duzu ondo ari zaren, obaizte ari zaren, ozer nahi batxo batzuna. Baina oro dira alzatagak. Andaluziatik Bacht zelo onatik Giro onatik Populazionea Heldu ba Altzako bailarara Iparraldeko doinuz fin, egoaldeko zen.
ze berdin guztiontzat zan atsegin. Galego esan dazuk Barcelona, geografian desberdin. Hori konpontzen astea baino, obeda berria egin. Obeda berria egin. Alza, alza, alza. Euskaldunon ahtza, altxa burua, altxa eskua, altxa Felipe Tula, altxa eskua, altxa burua, altxa Felipe, ulalai, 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 altxa Felipe, ulalai, ulalai, ulalai. Hidazu, hidazu, hidam! Altxa Felipe, baizera, hori musika karrera, ezin da joan aurrera, zure kontrako efektuarekin, altzaparron mesedera, Donostiri egin ignoa eta libreak izango gera. Seguro asko, afari hartan bildutako gehienek irazuren berri izango zuten, baina bate egongo zen, Ander Lipus ezagutzen zuena, eta jota txikituta utziko zuen, eh? Ba, segunez harrituta, ez? Eta nire ustez behintzat irazun ba, bertan egindako lana ba, oso ba, baloratzekoa da neurrin, ba, nire ustez, ba, oso puntuagarria behintzat Ander Lipusek egindako lana, ez? Ikusten da, ba, azken urte hauetan ba, asko ikertu dula bere lanan inguruan, pertsonaien inguruan, eta bueno, hori da bere emaitza, ez? Nola iristen dan publikoan gana Ander Lipus. Evoluzio horren da atzeko lan horren berrizu badakizu antzerkizalea zarelako. Baina ez dakienak ere antzemango dio, nola iristen den jendea gana, ez? Ta, ze hori, bapatean puntuari bertzotan erantzutea zaila da, baina horrek egiten duen bezala erantzutea, ez da? Bai, eta seguru nago, nik horren atzeko ba, tresneriek ez dut ezagutzen, baina berak oso landu daukala, eta ziurrenez, ba, denbora baten gai izango dela kontatzeko, ba, nola iritsi den puntu hortaraino.